Naz, Ibon Bilbao, Barrien, da, Gernikarra, lehenengo musikarra eta gero Gernikarra. Haupa, ni Josu Orbañanos naz eta Busturitzin nator. Ni Ekaitz Lejarsegi naz eta Aiangizti nator. Ni Aiutz de Bilbao naz eta Kortesuiti nator. Eta ni Jone Ogarrartza naz eta Gerniken bizi naz. Venga, Jone! Venga, venga, Jone! Venga! Aupa, animo! Aupa, Jone! Eutxerrei! Aupa, Jone, animo, animo, animo! Erkizabiltza! Segio! Venga, Eka! Venga, Eka! Animo, Eka! Venga, Eka! ¡Venga, hostia! ¡Dale! ¡Dale, hostia! Venga, Eka! Venga, Eka, va! Venga! Venga, Eka! Venga, va! Venga, Nitz! Venga, Eutxion! ¡Venga, Nitz! ¡Venga, Nitz! ¡Dale! Hauek dira, Gernika Lumo eta inguruan dauden korrikalari eta mendi lasterketako kideetako batzuk. Ekaitz Lejarsegi eta Josu Orbañanosek Arrolape mendiklubean parte hartzen duten erreferente nagusietakoak dira. Zenbait kide daude egunero entrenatzen eta bakoitzak bere helburuak betetzen dituela azaldu digute. Ibon Bilbao ere horietako bat da, Arrolape mendiklubean parte hartzen du eta beste alde batetik Gernika atletismo taldeko entrenatzailea da. Bertan, zenbait korrikalari eraman, entrenatu eta bakoitzaren uneak baloratzen ditu, trazio edo motivazioa uztartuz. Gazte horietatik marka hoberenak ateratzen dituzten Jone Ogarrartetak eta Aiutz de Bilbaok ere euren marka entrenamendu edo emakumezkoek duten garrantzia zein erreferentziari buruz hitz egin dute. Arrolape mendiklubak eta Gernika atletismo taldeak duten ezberdintasunak konparatzeaz gain. Hemen txikitzerik gure inguruen ikusten dugune da futbol, saski, rugby, eta bani futbolera sartu nintzen, txikitzerik, Gernikan egonaz, kanpoko taldietan bebai, Bermion, Derizon, eta ja 22-23 urtegaz, bastante inkietoa nintzen, da zin nintzen beste kirol batzu probetan. Da horretariko bat zan korrika itxie, eta korrika itxiegaz batera, uden denpora gehiagoko gule, zin nintzen crossfit munduen sartzen. Txikitzen karate, futbol, pelota, gero urte egiten eskupilotan, 10 urte boltie, da gero 14-15 urte boltiagaz pelotan egon itxela batera zinen menditxik lagunek bizikletan urtetan. Domeketan joate ginen, mendiko boltak egiten bizikletigaz, eta ja pelota itxinoan 17 urtegaz edo, da azkenengo urte bizdan edo hasi nintzen asfaltotik urtetan lehenengo lagunen bategaz korrikan, gero neure konture, eta gero hortik, behin peloti itxita gero, esetzen zen bidiek bizikletakoak, mendikoak horrek hasi nintzen hortik korrika egiten, eta eukinean kuadrian lagun bat, dekot, Kevin, da Kevin Arrolapeko lehenengo urtien edo egon zen bertan, eta berak esan, mendiko lasterketa da nik zan, menditzen karrera dauz, da bertranoa. Eta bera mitartez anime nintzen, ez da hilerengoa izen zen erinoko igoerie, edo mendiko lan lasterketi bakitzen zela forukoa, ez da egiten, 19 urtegaz edo 19 urte boltiagaz, bai. Futbolagaz batera, zapatutan jolastu, domekan eitzean kortelarriako huelti, eta holan amaitzu eitzen eban, eta azkenin uden konturitu nintzen hemen ondoan artean dabela mendimartxa bat eta mendilasterketa bat. Da zanen, probengot, inoiz mendira sartu barik, ez ezer, da ordutik sartu nintzen mendilasterketa horretan, artean, eta lagunek esateztien, ni pentsat amaitzun gozula, buru gogorra zarelako, eta ikusten bazun, egin gozu da
holan izen zen, disfruten eban pilo bat, eta ordutik hasi nintzen gero eta gehiago gehitzen, mendilasterketa gehiago gehitzen, astiro, crossfitegaz batera, eta bebai crossfite korrikagaz batera, asko gonzan lotute, mendi lasterketagaz batera da bena oztopo lasterketak, karreras de obstáculo eta Espartan. Justo Bilbora heldu zan, Espartan da probein eban, asko guzteazten, eta hortik aurrera hasi nintzen korrikan mendizen, Espartanak Bartzelonan, Andorran, eta holan hasi nintzen mundu horretan, eta azkenen oin amaitzu dut mendi lasterketak eitzen. Gaztetatik futbolien ibili nintzen, 18 urtera arte, Gernikan jolasten aben, eta gero ja horri itxin aben, unibertsitatera eta bar, egiz izan, bizikletan zeu zer ibiltzen nintzen, eta 24-25 urtegaz mendi martxaren bat egin aben holan korrikan, guztein jaten, eta mendi lasterketaren bat proben aben 2014 izin zan lehengoa, eta 15 besteren bat, 16 ja nahiko gehiago egin zen, da ja 2017 ja karrera gehiagoten parte hartu naben. Ni gaztetan karate praktiketan aben, eta ni beti enaz bizi Kortesubin, lehen Barakaldon bizi nintzen, baina Kortesubira etor ginen, nire nebiek esan ban, berak nahi bara probe atletismo. Eta orduan joan ginen, nire nebien iraizti eta ni atletismon apunte ginen. Eta gero eurek izten joan di, baina ni atletismon jarraitzen aben, eta pandemiz eta gero apur bat serio hau hartu naben, korrika gehiago eitzen, entramentuek serio hau plantietan eta holan. Eta ondoen az gogoratzen, baina nik ikusi naben Kilian Jorneten dokumentala, eta hori ikusita gero nire aita izan zaten, nik hori nahi do probe. Eta entrenadora gazi naben berba, eta hori apur bat eitzen saiatu ginen, Euskadiko txapelketara joan ginen, eta holan hasi naz. Ni txikitutan pio bat kirol praktiketez, zintzen futbolagaz, askize probenaben, baina jaten guztetan bat bez, eta zintzen atletismo praktiketan, lehengoa jenden eta holan infantiletatik, eta crossak eta hitzen hasi nintzen, eta pistako batzuk, baina aiutzak izan den moduen pandemiz da gero apurat serio entrenetan hasi nintzen, baina nino apurke, eta aitak menditik korritzen deuelez, berak apur bat holan erakutzizte. Eta holan hasi ginen Euskadiko txapelketatara joaten, gero beste Espainiako enbaten batera joan ginen, eta holan, oin arte. 2015 beste pare karrera baino nabe zenein, eta masi zen ja gehitzu hau, eta hor hanbotoko vertikala inaben desente, da gero bertan arrolapeko jentigaz batu nintzen, zaztien bitxu sartu nahi arrolapera, eta 2017 sartu nintzen arrolapen, eta hor arrolapen urtien bukaeran bezkari bat eitzen duen, eta hor gazte batzu junte ginen, euren artien Josu, Ibon da guztionek, esan gendu, datorren urtien irtera bat egin behar dugu, joan ginen Asturiasera irtere eitzen bertan karrera korri duten, eta orduntze sortu gendun taldie, WhatsApp talde bat izin zela eta lagun taldie, joan da 2017-18 izango zen, 6-7 urte pase dire eta segitzen dugu talde hori ukitzen, jente barriz sartun da, eta askotan batera entreneten dugu, segitzen dugu urtien viaje bat eitzen bebai, egon gara bintzen Nafarroan, joan ginen Kataluniako Pirineora bebai, urtero joaten gara nonora eta bezkariz egiten dugu, zaparriz egiten dugu, lagun talde bat sortu gendun hor irtera hartatik. Bakarrik joan nintzen, kautzi hartu da neure bolara zin nintzen bakarrik, eta gero etorzan ja junte ginela hor gaztiek talde bat sortu gendula, eta hasi gara bakarrik. Lehenengo mendi lasterketik goratzeot, Arietxako izen zala, ni joan nintzen unibertsitatera eraten handu zen Salomonakaz, mundu guztize bandie frekuentziz bizotzana mediduten, gauza guzti horrek, da ni holandan ari behitzuten, erlojuripena honekin zema kilometro noan ipez, da horatzeo pioa sufriu nabela. Ze, ni biltzen nintzen entrenetan, da bentsa dena, ez da izema kilometro engo nabe zen, baina askoz gitxo egiten nabe zen orden. Baina, 80tik uste dute 20 nabela, así que desente ina, bai. Hori sartu nintzen esango naben,
zenbateko ginen, 40-50, oin 80-90, urtero gerta jente gehiago, lehen joate ginen baskari batera da edo lasterketa batera, edo, da, bueno, danak ezetxe ginen, ez da baino urtiekin ba ikusi da, danak ezetuti begatxau da. Bueno, azkenean talde bat garelez, gaztiek, jogurinek batunen gara, eta horrek asko erresten dugu bai korrika eitzerakoan, entreneterakoan, eta askotan bai edo korrika bakarrik ez da, bizikletan buelta bat emon, edo bakoitzak bere entrenamentu espezifikoa deko zenien, zabaldu itxezu eta jentie zugaz batera dator, edo ez, batzutan bakarrik urteta zara, denpori gaitzi, beste batzutan taldien, eta niri batez bere asko deitzeste asteburuetan batzen garenien 6, 8, 10 eta haitzen dugu Durangalderantz edo hementik ingurutik, eta gero azkenean amaitzen dugu beti pintxo batzuk jaten eta bueltan gatoz, eta horrek asko betetan dugu. Entrenadora dana da bardine, Ibon, eta gero bakoitzari, depende temporadako ze partetan gauzen, apur bat banatitzesku, hau fondo, medio fondo, velozistak, eta batzutan bai taldien eitzen gudana batera, igual rodaje luziek eta holan, baina gero bakoitzari batzutan bai talde txikitxo batan, edo banaka bai batzutan toketan da, holan banatzen dugu. Ni oin gurtien, karreako lehengo urtie Gasteizen hau eitzen, IBF-en hau, eta orduen nahiko bakarrik entrenetan dut, baina ona etortzen zenien beuregaz da, taldigaz da entrenetan dut, eta bertan nik bakarrik edo klasekoren bategaz batzen zenien. Batzuk gure konture eitzen dugu, beste batzuk entrenatzaileek ez, da gero aste barroen gehienak igual norberan konture bakarrik edo izaten die, eta asteburuetan elkartzen da jente gehiago, ez da denpora libre gehiago goten dela, orduntxe elkartzen da, igual kanpoko menditzetara eta urtetako, eta, aste barruen aldabena elkartzen da, noiz behinen WhatsApp taldeko gulez, guk jartzen du bat abendek eurre urten got, seiretan buelta den boten urte erdikoa do. Bitxertien gatza da danon artien batzie, eta askotan aste bitxertin ni bakarrik entrenetan dut, baina igual egun bat edo bi beste bat edo bigaz batzen zara, azkenean luzatu itxezu gonbidapena, urtenengo gaur arratsaldeko 6 erdizetan inorra animetan badan, esan, nire plan hau, da jentie sumeitzen da, ez, eta batez be hori asteburuetan saiatzen gara dana batera urtetan, eta horrek asko batzen dozku. Hombre, egunek eta egune da, ni beti izate dut, Espainian junteko gauzen lagun taldie askoz bekorrika bitxea gona bela, igual bena lahengo bez. Aste zarenien, da beste batzukaz korrikan, zu beste benono gazoa zenien, berba itzen da, esatezu, jode, bitxu, ja entere orduko herriko itxira igon dugu, orduan hori super ondo dago, así que ni beti izate dut, lagunek espana dezen eukov, ez dakik korrikan nengo baina. Orduan, asko bultzatzen dutxu horrek, korrikan eitxie, eukitxie, talde hori da jenti eukitxia. Bakarri joatia beti gogortxo bada. Entrenamenduek niri oso gogorreitzi atez, eta oin gurtien gehi hau, ni oin arte institutuan egona zenien Gernika atletismoko entrenamenduetara joaten nintzen egunero edo entrenamendu egunetan. Baina oin bakarrik bizina zelez Gasteizen, askoz gatxau edo gogorra huetxe ate ni bakarrik urteti edo. Eta orduen jentie tope dut euregaz entrenetako eta berria motibeta mana zen gehiago. Eta niri guztetate korritzie eta mendira urteti eta holan gehiago guztate. Eta igual ikasten hauen nien, esatot igual urten nengo naz, eta apurat despejetako. Baina nik egun asko ukitzetez gogo gitzieko tesnak, baina hainen bidirenak, beten bidirez, bestelan helburuek ez dire betetan bestelan. Naiz da igual ez tekoten helburu altu bat, por lo menos zeu zerrein edo urten, da ez badan urtean ondo, por lo menos alegindu zara. Da hori, nire egunerokoan saiatzen az, aparte de ikasten, disfrutan korritzen bai. Hori, WhatsApp taldi deko gulez aprobetxe ditzen dugu, eta esaten deun hona, bitxu, nik gaur ez teixerra itxeko esperantzi deko, edo batzuk entrenadora deko, eta entrenadora deko horre esaten da, niri gaur autokete azten, non horre hori itzen da, beti moldatzen gara bat abestera, edo bi pertsonak entrenadora bat egin bai, moldatu itzen gara, asteburutan goizetan geratzen gara, esaten hanbotorantzagoaz, joaten gara sarritzen bai hanbotoko zonarantza, urkiolarantza eta bestela hemen ibiltzen gara, aste barruen badan hemen,
eta hori beti geratzen gara WhatsApp bitartez eta urteten gara. Bizikletan bai askotan batera joaten gara, eta entrenamentu zenbat, aztiane 4-5 bat eitzen duguz, batzuk gehiago, beste batzuk gehiago, baina noizien behin asfaltoan bai urteten gara, eta azte barrun badan menditzik, Izerrota, Mailaga, Baldatik zona honetatik ibiltzen gara batez bai Aiangiz mendatatik eta Arrolatik eta bai, eta gero igual aste burutan zer luzia nahi da dugunein edo gogorra nahi da dugunein edo, Urkiolako Parke Naturalera Durangorantza joaten gara. Bai, bueno, azkenien horrek asko bultzatzen dutxuzta, idazten dozuinen WhatsApp taldien geur zeitxerdi urteko naz, badakizu zu ja urtenengo zarela, zezu konbidapena gotazu horrek esteko atzera pausurik. Baina, klaro, azkenien aztien zier entrenetan doguz 4-5 egun, da gero, asteburuetan batzutan, zapatu domeka itxezuz, edo ez, eta asko niri behintzete motibetan doztena da, entrenengo dut, nire laguntaldiegaz batera joateko, eta horregaz batera, laguntaldiegaz batera, helburu bat lortzeko, lasterketa batera konkretuk joateko, da oin azken aldizen, azkenen gurtietan, ikusitze planifikazioan bat erunde, lortu aldozula emaitz bat, niretzako garrantzitsua hori planifikazioa, eta danon artien, azkenien batzutan batu itxezara, beste batzutan ez, eta gogoak egunero urtetako ez dauz, da egunero bezin gara urten, azkenean gure hankak eta deskantzen behar dabe, horredaitzik beste kirol bat sartzen dugu tartien, izen aldala, bizikletan. Eta askotan egun bat edo 2 korrika urtetazu, baina 3. bizikletan urtetazu hankak deskantzetako edo dana dala. Bai, epoka dauz, hori da, segun bakotzan motivazioa zein dan. Zenba guztetan etxun bebai, ezta? Zer motibetan dutxun. Motibetan dutxu, ez neuke neure entrenatzean azelez, lasterkarizeri, nire korrikalaritzeri esatetxatie. Ezken nien ez pentseu geurtoketan dira 10 kilometro, edo rodaje bat 3 minutuko, 5 edo 20 minutu fuerte, 20 minutu suave. Apurretik algo goitxeo bedeko zunien, pentseu buelta bat, edo pentseu, hemendik adibidez, etxeetik behitxu da, Izerrota puntia horre bertaro joan, eta, entrenamentoen toketan dana hengo sortze. Edo estutu biero dan eta ez badeko zun benetan buru estutzeko ez duzu estutuko dari. Die gehiago, igual egune barik, epokak izaten die gehiago, ez da, egun puntuala barik, epoka batzutan, deko zun motivazio gehiago, ez duen gitxi hau, hori lasteketa bat eukitxiek motibetan dutxunek urbil, horrek bai laguntzen dutxun normalien, apurtxoet gehiago estutzen, edo igual egun baten gogorik ez deko zuen askorik, edo dala txaparroia dalako, edo egun txarra eukidozulako, edo segaitxik, apurtxo bete ditzen hori ekstra bat emoten laguntzen dutxu. Egunero beti motivazio bardin eukitze hori gatza da. Baina, niri benetan korrika itxiek beste adibidez ikasketakin ja maitzuot, baina ikasketakin eukitezen arazoak eta horretaz apur bat astuteko laguntzeste. Eta horregatik gehienetan badekotez gogoa korrikan joateko, entrenetan joateko, baina klaramente dauz egunek, eta beti ez da motivazio bardine. Ni arrolapen oin dela 2 urte dolan noa, así que ez dakit oso ondo zelako askundio dogondan, baina egiz da azkenengo urtietan entzun duten agaitzik gazte gehiago sartu dizela arrolapen, eta gero atletismo taldien oin dela ez dakit 8 urte edo noa ja, atletismo egiten, eta oin dela urte batzu jente gitxago emoten mandauela, baina ez dakit uste dut oin urtien jente gehiago apunte dela, eta nahiko talde, guk por lo menos entrenetan dugun taldien, nahiko jente asko dau. Ni 8-9 urte noa Gernika atletismo nolan krosak eta eitzen hasi nitzenetik, eta arrolapen federeta edo 3-4 urte egongo naz, eta nik krosak eta ez da nire punto fuerte izen, da txikizatik ni bakarrik baitzen bain kirola itziarren. Eta gero urtiek aurrera joan ala, entrenetan jarraitzen aben, baina apurke eta progresiboki. Eta azkenengo 2 urtiek izen dire hor benetan erakutsitena altelain gehiago eta entrenamendu egaz lortutela
alizentena. Eta honek pandemia eta geroko urtiek izan dire ondo hobeto joan jatezenak karreratan, hobeto zenak entrenetan, eta karrerak asko hobeto urtetan izan direnak. Adibidez, ja crossak bai, naiz da nivel gitxeu dauen igual Euskadi mailan, joanaz crossatako txapelketa batzutara bai, eta mendikoatara Espainiakoatan nahikotan parte hartu, orduen hor ikusten da. Alde batetik norberanak, horre laguntzen du, norberak ikesten dabenak, azkenien badie urtiek, 10 urtean badie korrikan, da ikesten dozu zube trukoak edo zelan aldazaren motieu, baina, karo, neunaz bat, korrikalaritzek die asko. Hor die, neurik adibidez, 20 gora. Eta bakotza beran problemakin, beran motivazioakin, beran interesakin, gustuakin, eta, bueno, ganera horretan adietan, oindekotez gizinak, 16, 17, 18, adin komplikau badie, eta ikesin bidozu bakotzagaz zelan nundik tiretu, motivazio hori topetako, nori aldotzen zuen estutu gehiago, bertoko Ganaga, Maiaga, Aizarrota, hemengo inguretatik izaten da. Eta, bueno, hemen Ogoño eta San Pedro horrek badakoguz, horrek igual eskari biltzen enbueste, horretatik bueltatatik, hemengo beto kontrol dagogu. Hori, hemengo mendizek batez be, eta gero, asteburuetan, Durangaldeko mendizetara antza. Motora, mugarra, nahiko txugarelez. Horretako bentaji, lasterketan betieko zutaldekoren bat, zure denpora bardin egitxe joango dana, edo antzeko ritman ibiliko dana egun horretan. Eta orden hori bentaja handizia, ez da? Lasterkete bai gehiago disfrutan duzu, taldeko azkenin lagun bateaz joaterakoan. Eta horren nolan esan, alda hori igual 2 pertsonako talde txoek sortzen die lasterketatan. Eta gero entrenamentuetan, toketan da entrenamentuetan, badan, rodaje edo salida tranquilo batein behar badugun, temporomari dano joate gara ritmo bardinen, eta, estutu aldi batzuk egin behar badien, normalien aldaz goran, saulezekin pueda da, eta, hor estutu gorantza, da goizen itxaron danari, da dana juntotarakoan aurrera barriro. Bakotxa beran helburuek eukitzen duz, da azkenien jakin bideu zelako lasterketi dan, luzio badan, laburre badan, zema faltan ordureko, noiz entrenuen idearen gehiago. Entrenadora deko hienak, entrenadorak erutetxi hori, esatetxi bitzu zein da zure helburu eta helburuen arabera entreneten dabe, alik eta hobien heltzeko karrera horretara. Eta bestela, norberan pentsuz eta berak buru ezagutute, entreneten dugu horretarako, bai. Askotan karrerak joaten garenak batera joaten gara, orduan askotan helburu bardin edo. Azkenien karrera bat datorrenien da bakizu helduko dela, zure helburue ez da denpora konkretu bat, horren bertan egunien ez dakizu egun honengo daben, txarra, eta egunek heltzen da zela, basatezu, 2 orduren bueltan egonaz, 2 ordu dardi, pasan urtien hemen egon nintzen, denpora honetan, oingoan hemen egongo naz, horren arabera zure helburu ezoaz jartzen, ez da? Azkenien karrerak eta karrerak dauz, urtien zier zengo guzu, 18, 20 karrera, eta danatara heltzi oso gatza da, azkenien zure esaten dana piko de forma, hile bat, 2 izango diez, eta nik azkenengo helburu eukine bana segaman izen zan, eta helburu bakarra izen zan, sosketi tokedazten, da izen zan, amaitxuengo dut, amets handizena trail korrikalari zentzat segama korri duti da, hori aukeri eukine ban, eta, amaitxun eban 2023en markatik, eta urtean aukeri eukidot, ostabe korri duteko. Frustrazioan hori kontu izaten da, normalien bakotzak beran buriri jartzen dutxon exigentzi maile. Ezin bezala errala, jakin norbera zelan dauen, momentu horretan, lasterketa bat jartzen da momentuen, denbora jartzen da momentuen, noraino heldu aldan, ze preparazio beran duzun lasterketa horretara, preparazio horren arabera noraino heldua zaren, eta gero jakin gauzak naiz da helburu ondo jarritzegon, aldila zurten. Beti ongo aukeri zurtetako, eta kontziente izen bizara,
Eta normala da, bueno, frustrazio puntu bat egitxe normala eta, bueno, sana be bada, baina limitetik paseo barik. Eta hor, bueno, lan asko dau, golpie beran bidez da, eta bidenik ezi. Entzun taldeko jentire entzun, ez da, azkenin beste bentajoa eta hain talde handize da, bueno, talde aberatza pertsona moden eukitzerakoan, ba, entzune esperientzi gehiagoadekin arita entzun, eta hortik ikesi. Ba, bitxu, ba, normalienik helburu realista jartzetez, eta ba, gehienetan urtetan dire, baina honetan azkenean karreatan hainbeste eukinde eta edo ba, askotan igual jartzezu helburu bat, eta naiz da igual batzuan helburu lortzezun ezauz posik egin zunagaz. Eta orduen, ba, momentu apurate frustranti izeten da, baina gero ba, esatezu, indot, eta benetan lortuot helburue, edo nik alnamen maksimoa emon dut. Orduen ba, gero ba, edo familikoak, lagunek, bertako ambientiek, oza, karre eta gero zelan doan gauzie, baina tranquiltzagotzea eta esatezu ba, hau da lortutena, da intena. Azkenien irterak olako salida deko guzenien zabaldo itzen duguz. Bueno, ba, jungo gara Picos de Europa zen daben karrera batera, ba, dano batera goaz, da horra puntetan gara, ba, 12-15, eta dano batera goaz, edo bieian engenuna, bebai, ba, dano batera joan ginen, da azkenien, da asteburu oso bat, eta horrek diez karrera bakarrak kanpora endotezenak mendi lasterketatan. Ni nator oztopo lasterketatatik bai, da oztopo lasterketak gure inguruen ez dauz, edo dauzenak ba honino urte batzuk behar da bez evoluzionetako, eta orduen gehiago hor momentuen bai eban Bartzelonara ba, 3 biderrez bai egonaz, Andorran 2 biderrez, Bilbon beste 2 biderrez, baina ja hori ja beste etapa bat izan zen. Nazionalien, bueno, Euskal Herritxe kanpora ibil gara pare bat aldiz, Picosetan, eta Pirinioetan be bai, Pirinioetan munduko txapelik izan ganera, bai, bueno, apunte nintzen lasterketa batera, Aitor apunte izan be bai, Aitor Uriarte, da apunte da gora ikustot, munduko txapelketi da. Oin igual izin zuen oin, hori, hain asko be jentik izan bil, mendizen korrikan, lehen, hori, dugu egon nintzen munduko txapelke baten, ba. Eta, bueno, esperientzi politxe die, kanpora urtean da zunien, beti. Eta gero entrenatzaile moduen horbe bai, hor maia nazionalien azkenien nahiko txu. Da, azkenien bera lasterketako behitxe baino gehiago izeten da beti bidaize. Ez da, beti agertzen da urte hasikerako egutegiz eta begitzen du. A ber, horton Espainiako txapelkete da nun da, hemen. Vale, ba, itxotxo ilusioa, probintzi batera joan, gero beste batera, da azkenien asteguro pasan duzu bertan, da politxe hori talde giroa, asteguro soko talde giroa eta izeten da, bueno, gero Europara eta bai joan die korrikalari zen neuriek, neuena segon bertan ikusten, baina bai, hori da, izten datxo, hori lortzerakoan da, bueno, zozer gabe izan doitzen. Bueno, estatu mailan bebai egin doguz, batez be izen da hori taldien urten garelako, Kataluniako Pirineoan bieian korri dugu gendun, behin beste baten Asturiasera joan ginen, Kantabrian beste lasterketaren bat korri duteko gu bai. Bueno, Euskal Herrien barruan, baina iparralden bebai karrera oso ona dauz, eta estatutik kanpo ez dut uste urten hasenik horritzen, ez? Eta, bueno, gero Benidorren oporretan egon itxela duda baten, bebai, bertan korri noan, aprobetxenan karrera dagoela da. Bueno, impacte bez, baina esan, ostia, lortu indot, izan zen lehitza, Euskal Herria mendi erronka, lehenengo aldiz, ez dakit, 22 urtegaz edo ingo naben, da hori, direla 37 kilometro, ikusten dozu ezazu, zelan ingo da, nik 20 kilometro karrekin fundiutan baitzen bauten, ez da? Baina hainbeste orduko horrikan, ze paseko da, zelan ongo da nire burue. Zelan ongo di nirankak, zelan ongo da nire kajie, eta ze paseko da burutik. Hori lehenengo biderre amaitzu, lehenengo biderre amaitzu nahen, igual zen, hostias. Kapasa gara, plantiu ezkero, gorputze zen bateraino dan kapasa
ikusten duzu hori, eta gero azkenean Gernikeko bai berezia beti. Eta Gernikeko mendi jaizeri kariño berezi bat, degotze bai, azkenean da geurie, etxekoa, antolatu nikoa, rekorridure bai urteetan buelta asko monikoa, eta hori beti animetan dugu jente bertora etortekera, jente asko hasi da mendi lasterketan guk esetzen duguna lasterketa honetan, eta lasterketan zoazela bai, martxan eta doan jente dana ezagunek izaten die, dana arpei ezagunek egun horretan, da egun politxe izaten da. Bai, txarrak ez dut ez, asko goratzen holan, uste dut behin retirena zela, gastroenteritis bategaz, hori izango notxun, Ibarrurin izen zen. Eta gero momentu onak asko goratzen dut ez, urton bertan enkarterriko maratoia irazi nahen, da super ondo egon zen gero hostien lagunekan batu ginen celebretan da hori. Eta oindela 2 aste izen zen segama, nik horren akordu dekot honaz, beti izen da mundu mailako mendi maratoirik importantiena da, ezagunena da, eta bertan korritzeko gogoak beti izen die, ni helburu beti izen da hor korritzi da, urton lortu dut, eta horren akordu hona dekot. Nik esango naben, niri edala oin urtien Tarragonan eindana, eta esan Espainiako txapelketa linea, mendiko lasterketana linea. Eta nik pasan urtien, pasan temporan, apurra temporada txarra eukina ben, lesinoakin eta holan, eta joan nintzen oin urtien selekzioak hartuzten, joan ginen horra Tarragonara, eta joan nintzen espektatiba batzukin eta benetan beteina bezen, eta karreregaz oso pozik, sentsazioak oso onak, eta benetan gogoratukoten karrera bat izango da. Niriek, urtero karrera gero eta onauak urtetik atez, entremendueko onauak eta itzetezelako, baina oin urti ez da izen oso horreza karrera gaitxik eta holan, eta niriek izango zen pasan urtien nahiko karrera onak urte atezen, eta aiutzen moduen lineakoa izango zen, baina pasan urteko mendikoa izen zala ruten, eta hor espektatiba bari joan itzen, ze lehengo holan karrera luziagoa izen zen, eta era diferenti izen zen, ze selekzioaz lehengo biderrez eta joan nintzen, eta hirugarren hemen, eta hori da lehengo batzetena aurrera pausoek emona bezena. Nik oin gurtien pilo bat karrera ukitez eta segitzot pilo bat karreragaz, eta apurat urte txarra edo gogorra izen da, kategoria aldaketia izen dalako enaz distantzira oso ondo egin, eta Espainiako txapelketatik igual 5 karrera segiduen egintez, eta eiatez oso ondo urten. Baina justo segama izen da, segamako hasti izen zen, apur bat izan hor urte bate ondo, ze barikuen vertikala aukien aben, lehengo biderrez segamako vertikalen abena, gaina Euskadiko txapelketia izen zen, eta txapelduna izen ditzen, baina nire kategori zen. Eta gero domekan, jago nintzen nahiko kantzeta karrera asko uinde aurretik, baina esan hemen hirugarren biderrez da parte hartzetena Segama juniorren, eta aurreko bise kondurte bat zen, eta esan hemen aukera bat emontzaten naiz da jakin nivel asko ongo zala. Eta pentsen abena baino beto urte bat naiz da enitzen egon podiumien oso ondo amaitzunaren posik, baina kantzeta eta kosta. Oingo urtie Segama junior korri duten 3. urtia izen da. Oingo urtien vertikala korri dut hori lehenengoa zen, eta Euskadiko txapelketi esalako. Eta hori esaten moduen 3. biderra da juniorra korritzetena. Azkenengo 2 urtietan ez dut eukin esperientzia ona zelan egona zen, forma zen azagalako oso ondo egon. Baina Segama enzi dana da esperientzia bat, nivel handiko pertsona dauz, gero ikustezuz zuretzako referentia izen pertsona korrika eitzen maratoien, eta pila jente batzen da, leku ezberdinetako jentea dator, eta Segama hori enzi esperientzia bada, eta mendizen korritzen da ben pertsona, danantzat, baten por lo menos bizi behar dan esperientzia bat.
niri bete doztena bai lagunekaz, bai entrenetan zelan laguntzen dutxuen, ze azkenean segama korri dut suerte handi bat da, eta ni beti esate dut, ojala nire lagunek dana korri dute segama eta probetie. Niri heldu azten segama momentu baten korrikia zen itxelagon oso posik, urtetanean lagune gaitxik, eta token dazten, eta horretan 2 hiletar dizen preparen itzen alik eta hobien, eta euren laguntxe gaitxik ez pasan izango, nik helburu horien eban lortuko. Eta urton ostabe korriuteko aukeriuk idot, eta honi edekote zeruen arpeizek, zarataka, danak animetan, eta puntu desberdinetan, erungo dutxute gel bat, erungo dutxut flash bat, eta laguntasun hori edo rekonozimiento haitzen noa zirkuitora, venga ba, sugaz noa, venga ba, da ez da hitz, horrek batzen dozku mendikorrikalari zeri. Nik indot, vertikala laugarren bider, pentseta hot, indotela, vertikala, baratu egin nino, ez dut ekiz bertie, ez dut dorsalitok egon nino, vertikaleko atokazten dorsala baten, da lortu dute zeurenese mantentzie, denporaz lortzi urtero horre egotie, eta izaten da egun berezi bat, eta da lasterketa berezi bat, Euskal Herriko garrantzitsuena da, estatu guztiko garrantzitsuenetariko, eta beraz segama aizkorri mundu osoan da ezagune. Maratoi bat ez vertikalak urte gitxo dekoz, baina horbe urte horotan nivel gisa dau, eta horbe kriston ambienti goten da, horra etxik. Azterketa berezi bada, egun berezi bada, kalendarizoan marketa goten da, asteburu osa izaten da berezize, eta izaten da sari bat, azkenien taldekoak asteburi partekatzie. Eta gero gaztiek ikusi zelan hori, gaztiek animetan dien bai mendiko lasterketatara joaten, goratzen az lehenengo bider joan zinien segamara, esan hori, gura zuen segama izkorri da, egoten da junior trail dela segama gaztintzako lasterketa bat, 10 kilometrokoa, eta lehenengo bider joan zinien, egon zinolan esaten, zer da, goratzen az euren gurasoak hori itxela esaten bien. Hau ze montaje da, hemen hau zehazti da. Eta, ikusi ganera zelan jarraipen bat emon dotxien. Segaman bertan be podumie eta dana, aurton be bai, podumie zelan ibili dien. Eta, ez hori bakarri, zelan disfrutetan daben, mendi lasterketak, disfrute, gero bestatxuten ikusten dozu hor gaztetan lehen aipatu dugun, hori frustrazio hori, eta ikuste igual norbera bai hortik ibili dela pasetan, gaztiek pasetan da bizenak, guzteta etxo hainbeste, exigidu zera gehiago, eta alde batetik prozesu bardinetik pasetan da bizela ikuste, kurioso bai. Nire ikuspuntutik hasi nitzela hor artian, da urtetan ginen 40-50 korrikalari, ikusiot gero eta lasterketa gehiago dauzela, eta lasterketa gehiago dauz, korrikalari gehiago dau, eta nivelape bai askoen degora. Orduen bai ikusten da gorakada handi bat, eta horrepe bai, antolak eta aurretiz ondo antolatu bizara be bai, ze badakizu nivela gero eta gehiago da bela, eta zupe hor nahi dozu egon aldan neurri zen, ezta. Ni lasterketak aldatu die, esan nahen nivela da egon dela barbarie bat, nivela, zapatillak zelan aldatu diren, zapatillak nutrizioan bidez lehen justo ekagaz komentan egona, zenbat aldatu dan, dana, asko bekorrikalari gizoa dauz. Nik esango nahen batez behaldatu dela pandemia ostean. Pandemia osteko lehenengo urte biztan, batez horretan asko be jente gizoa hasi da mendizen korrikan, asko be entrenatzaile gizoa dauz, korrikalarizek entrenatzaileek, lehen entrenatzaile egote zan batan bat. Zetu itxezen duzen entrenatzaileek igual Euskal Herrikoa zintzu ziren. Oine asko be entrenatzaile gizoa dauz, korrikalarize prepareta doaz, bai karrerako eta karrerakanpoko nutrizioa asko zaintzen da, lasterketa gizoa dauz, orokorrin nivela pilo bat asko egon dela, diru sartu da, talde batzuk ezagertu die, talde barrizek sartu die, enpresak, dana,
Gero zirkuito guztizek organizazio gehiago dekola, esan alda. Bueno, oin telebistan dana, ikusi aldie, mendi lasterketak, lehen hori, imagineu bez. Maia honien momentuz, bueno, destake da benak, da bize neskatan dago, Saiutxe eta Jone bize oso ondo, gero Mikel, Jonen ebie, Mikel bai, aurton adibidez atletismoko federaziotik, Euskal Selekzioa joan die Espainiako trail txapelketara horrek hirurek, eta, bueno, egiz esan nahiko aurretik biltzen die, batez be Jonea hitz neskatan beti normalen lasterketa, doazen lasterketa bakotzen podiumien burrukaten egoten die, eta, bueno, oinoki daena da burue eta pazientzize. Nik klaru dekot, por lo menos bizitzan baten segama maratoian aiotela korri du. Hortik aurrera, ez dakit handizena zenien jarraitukoten nivel honetan korritzen edo, baina por lo menos baten, nire konture badan be, segama korritxe nahiko naben. Eske nik ez dekot lan karre bat pentseta, ez dakit ze distantzia behin goten be, zainbeste distantzia da, zainbeste karrera, baina niri guztekoaten segitzie korritzen, baina menditik gehiago, ze ikusteot transmititzen da bena eta emoteztena benetan, nik emoteztena eta berak emoteztena menditik askoz politxago dela atletismoak emongo estena baino. Eta ez dakit hemengo karrerak, Euskal Herriko karrerak pibat prestigio deki eta horrek eitxie edo gero izen asko dekien baten bat, ez dakit segama, gorbea eta baina horrek esate harren, ze igual beste baten bat agertzen da asko gustatena. Umiekin ez dugu entrenetan eta normalin ez dugu ikusten, baina karreratara joaten garenien eta holan, igual cross baten koinziditzen gu. Eta ez dakit ikuste zumiek eta saiatzi zara zu da jeureri animetan, ze ikuste zuri sarra basarela, korri duten karrerak eta holan, eta horregaitzi saiatzen gara eureri animetan. Nik lehenengo zango notzen mendi martxa batera apuntetako, eta eitxe ibilbidie tranquil, gurasoakaz, lagunekaz, eta holan paseazte, nik klase emotetzaten ikasliek ikusi dutez hemen mendi martxatan, eta alako baten dortzalagaz ni pasenaz korrika, eta danak, bai oso hemen zauz, da ni bai, eta maitxu dauten inkarririe, ze ondo, pioa guzti asku, zingo gara gu bai korrika, azkenien mendi martxak eitzen da bena da, mendira sartzeko aukera bat, edo simplemente guzteten datzu, da initzezuz mendi martxak, eta estazetan lasterketara joan bier, azkenien da, mendiz disfruteu, konpainion bategaz, eta gero dano korre amaitxie dano batera eta akordeti ezer bizi izen dugun, ez? Oso roi hona dekogu danok, eta azkenen talde bat gara, danak animetan, eta saiatzen gara gauza politzek eitzen talde moduen. Nik ume txikizeri eta holan ikusteten nien, Gernikeko milan eta holan, nik ikusten zen pibat jente, pibat ume korretzen eta esatetzieten, apunteu Gernikatletismora edo, ze honino ez da oso exigentie eta orduen kirola ditzeko, eurek animetako aldia apunteu, bi egun entrenetan joateko, eta gero ja nahi badaben kompetizioan sartzeko, baina holan nik animeko txieten, gero eitzen zu hau eta gero alzu joan karrera batera eta egon jentiegaz edo egin hau, eta nik arrolapen apuntetako esango txieten edo mendiko talderen baten apuntako, disfrutan baduen menditik korritzen, edo naiz da pasioan badan, gero momenturen baten aldapa bat berantz baino zu korrikan. Orduen apuntetako, animetako apurke zara joango oin derrepente segama bat eitzen, baina herriko mendijaia, adibidez, mendijaian aldi apunteu edo egoten diren irteratan, hasteko eta gero ja apuntako talde baten. Ez da erreza, gaztetatik, bai atletismoa dauela hor gazte pilo bategaz, eta Ibone Bilbao da hor zubilan handiz egiten da bena, atletismoan eta bai mendizen dau sartunde, orduen asko gaz lortzen deu atletismoan dauzenak, arrolapen bai sartzie eta mendikarrerak hastie, eta orduan hasten die lasterketa laburtzuekaz, eta badatoz pilo bat, badakoguz batzuk oso maila honien da bizenak Euskal Herri mailan, estatu mailan, eta hor nik Ibonen biharra azpimarrateko nuke.
Bai, normala da, bueno, mendi martxak eta ezagutzen dire, baina ez holan lasterketak baino gehiago igual mendi martxak ezagutzen dire, eta bueno, atletismoa bai gaztetarik errezagoa da sartzeko, zu mendi lasterketatan hasi nahi baduzun gaztetan, bihar dozun horre erungo dotzuna menditxik, erakutsiko dotzuzena bidiek eta ez da erreza. Eta atletismoan badauz entrenatzaile horregaz entrenaten dabe, eta bueno, euregaz eitzen dabe korrikan, forutik eta bar, ez dago errez bezgerniken korrikan eitzeko leku aproposik ez dagoelako, baina errezago da atletismoan, bueno, dauzelako eskola moduen gaztieri erakusteko dauzelako aineku, arrolapera heltzen die berandu hau. Bizetan dekot oso harreman ona jentiegaz, eta bizetan sentitzen oso komoda. Mendizian jentia naturalagoa da, eta ez dakit ez bakarrik arrolapekoakin, beste taldekoakin, karreratan dauen roia diferentia da, eta nik igual bize guztetik atez asko, baina bat elegidu biharko banaben, seguramente mendikoagaz geratuko nintzen. Atletismo da gehiago lagun artekoa, baina lagun artekoa esan hau zen nire edadeko jendie eta astero egoten garena euregaz. Nila ez, baina niretzat da, astero egoten azele ez euregaz, lagun gehiago eta bai apurat ja nina zelez izan dizena sentitzen az, ama bat. Baina arrolapeko eta mendiko ambientie da gehiago lagunek, baina benetan ulertzezuna zure moduen guztatiak hemen dize, zure gauzak, eta gero arrolapen gehiena sentitzen az apurat txikizau, ze beste danak dire handizauak, eta txikizau izan da txikizau, baina oso ondo, oso gustora, gero eta jende gehiago ezagutzen, gero eta jende gehiago sartzen da klubien, edo lasterketa batzutan asko batzen garelez ezagutzen joaten gara, eta ni oso gustora egoten az bizetan, Zi arrolapen harina bazin ditzen, gure itzen zen korrosak eta txikitzen harina omendu bat loiek, baina atletismoko taldeko urte hurrena beha urton hasiko da margarna. Arrolapeke bat amageizago deko. Etorri izetez arrolapen hasi nintzen, eta hasi nintzenen goratzen az, referenti zen, oin presidente eta Oskar, Aitor, gero Imanol zan, ez da taldeko igual referente handizena, arrolapekoa Imanolek lortu, taldeko momentuz beste inoke ez da bena, nik uste ez da bela inor hainbesteko nivelera ez saldu, eta, ezkinen da, izen da figura, eta da, importante bat ez da, talde horretan, Imanol Goñi, zagona benik, eta gero, hemendik kanpora, referente, indauz korrikalari asko dalan dabe, segitzen dugunen aizete, nik uste Kilian goratzen az, dela 10 urte edo 11 da ziginenak, esan nien hainbeste korrikalari egon, han aurre benetan destaketan bienak ziren gitxia, Kilian, Marko de Gasperi, eta horrek, gitxia gote ziren, errezak ukitzen duen, referentie aukeratzeko. Etorten dira rebot eta beste kirol batzutatik, beste batzuk atletismotik datoz bebai da bizek jorratzen da, atletismoan krossak eta pista da ditzen da, eta gero gugaz mendize, eta gero beste batzu datoz, igual futbolera jolasten bienak, beste batek ziklismo itxi dabenak, eta hori probetako, eta batez gure da hueltako ari da gaztieri eta guk arrelape jogurinez deitzitzagun talde horretan sartzeko konbiti itxitzagu, jogurinez gazti garelako, eta talde horren parte izeten iztetzagu, guaz etorri alizetako, eta bultzatzeko guaz batera. Mentxan zen bizei, batez eka ondo fitxeta deki, ikusten dabe, eta pentsen dabe motorra gaz dabela edo. Arrolapetik horre aurrin ibiltzen dienak, horre arrolape jogurin izdakoak, nik esan nahen horre dikizela, eureri buruz eta berren dabe iritzen dabe, hori, batez eka ibilea azkenengo urtetan aurretik egiten, da gero egin segaman Josu behan ibildala, ezken nibelan dizia gorma behontxe, 5. egon da Espainiako kopan, goiti betopera dabil, horre, erreferente aukera asko dozu, bai. Nik referentiek dekotezen adiez, nire laguntaldi eurekaz korrikan eitzen dugunok,
bueno, horre nivel desberdine dauz, dana dauz oso fuerte, eta, nire referentie eureti ez, eureri segidutie, gero eta urteek eurra joan ala, hobetzen doaz. Eta eureri segiduteko, zupe hobetu bizu. Orduen niretzako referentiek oso hurbilek eta plazer handi bat ala eurekaz kontetie, eurek diez, ezta? Da txiki jauentzako, bai ikustetez, ikasliek edo galdetu itxetxu eta ze kirol praktiketan duzu. Ni mendi lasterketatan parte hartzut. Hombre, zelan doa hori da, ezta? Oninoa saldun bierzu, ezta? Baina, igerten da, gero eta ezagunagoa dela, gero eta karrera ospetsua bat hauz, gure inguruen, gero eta lasterketa gehiago dauz, baina, horrepe bai, zainduen bidiez, ez da erreza lasterketa bat ataratie, martxa bat ataratie, eta horratzen daben lana, herri baten handize da, ez da. Pertsona famatu bat esan bierko bana ben, mendiko munduen beti da Kilian Jornet, no? Kirola zelan hartzen da ben, zelan ulertzen da ben, horrek, ez dakit, kurioso iruditze gat, eta horregaitxe referente bat alda izen, eta gero holan pertsona, hurbileko pertsona bat izen behar badan, nik esan gana ben nire entrenadora, pila bat urte noa beragaz entrenetan, eta oso ondo ezagutzezte, eta ez dakit benetan lagunduzte, ez bakarrik kirolagaz errikusedekon geusakin, bai ikasketakin eta urduri ikusizten nien asko lagunduztelako. Nik ez dekotalan referente bikolan oin pertsona famatu bat edo oin ondo bilenak. Niri guzteko baten urte askotara jarraitziek korritzen eta disfrutan kirol honetaz. Eta igual nik oin esatekotan nire aita esango naben, ze nire aita gaitzik hasinaz da holan. Edo bai nik ikustetezenak ondo doazenak, baina benetan lagun moduen dekotezenak behorrak erreferente moduen dekotez, ikustot ondo doazela, eta zelako pertsonak dien jakinde horrek referente txat hartzetez. Eta ni enaz ikusten olan referente moduen olan edo nontzato mundu maia, baina nik uste dut bai jentie ikustezkuna eta gaztiek eta neskak izen da holan, igual herriko neskak edo nire klaseko neskak bai ikusteztie batzutan, eta ez da, igual korritzen hasinaz, o entrenetan hasinaz, zuek ikustezuetelako, edo onak karrera puntenaz, igual nota hasi. Eta nik hori, ez dut ikusten honen referente mundial baten moduen, baina bai referente moduen, da umientzat bai batzutan bai. Hemen Euskal Herri zen, azkenengo urtietan agertu die Malen Osa, Sara Alonso, eta horre bai referentie die, eurekin noiz egon gara Espainiako txapelketetan, selekzioa etor dizenak, eta ez dakit ikustezuz, eta ez dakit karrera importantietan agertzen dizen neska die, eta gero azkenin zugaz ikustia apur bat, ez dakit, ni por lo menos txikitxagoa sentitzen az. Eta ez dakit, ni referente moduen beste pertsona batentzat, jonek esan daben, lehen esan deu, bai jentiek esatetxu, ni bai korrikan hasiko naz, eta holan, eta gero karreatan topetaz da jenti esatetxu, eta horre bai motibetatxo, baina ez dakit referente moduen ikusten bana zen ni. Arrolapen dau, jentie ni baino asko sarinautik, 10 urtetik gora dekoz, eta ni azkenien egin dela 7 urte sartu nintzen, adibidez, Ibon bertan egon zen. Eta orduan, referente bai sartu dien gaztia batzuntzako, igual bai laguntzeko edo zer gure taldien izari edo transmititeko do, baina badauz, niri bardinen kulke doztienak eta taldien lehendi dauzenak badauz. Arrolape, ni gerrezaz egonan, mendizegaz disfrutetie. Arrolape, korriketxean normalen, mendizen mendizaletasune aportxo lan du eta gero kirolera edo lehiara bideratxo horretati, mendi lasterketatan ibili, mendi lasterketati disfrute, baina gehien bat mendizen ibiltze eta disfrute, esan gana ben.